askok esaten baldin badute ere, eta hitz egiten baldin badute gure autogobernuaz, eta gure ez dakiz zertaz, gure autogobernua beraien menpe dago. Eta beraiek nahi dutenean kenduko digute. Eta horrek, hori horrela da, eta horrekin mehatzatzen ari dira. Horregaitik, euskaldunok egin behar dugun galdera da. Noizarte egongo gera euskaldunok, noizarte egon behar gera Euskal Herrian, beraien menpe, gure politika industriala, gure politika soziala, gure politika kulturala egiteko. Eta batzu diote, hau horrela dela, resignazioz onartu behar dela, ez dugu hau onartzen. Horregatik, animatzen zaituztet, gu lana ondo egiten ari gara, ondo egiten ari gara, lortu du jendea pozik egotea, konfiantzakin egotea, jendea mitinetara etortzen ari da, gu gara jende gehien mobitzen ari garena, baina orain hori errematatu behar da igandean, eta errematatu behar da gu guztion artean. Beraz, animo guztioi, eta ez aztu abesti batek esaten duen bezala, ez galdetu inoiz ze galdu genuen negar egin genuenean. Malko haiei esker orain itsasoa gara. Gora Euskal Errepublika! Gora Herria!